Horregaitik, badira helburu batzuk aipatu nahi ditudanak hauteskunde honetan esateko zergaiti bozkatu behar dan Euskal Herria Bildu. Lehenengoa, Espainiar estatuko margoen koloreek, maparen kolorea ezberdin aterako da. Eta ezberdin aterako da Euskal Herrian eta Katalunian, eta zati batean Galizian, eta horrek esan nahiko du. Hau, Espainiar estadua, estado plurinazionala dela. Bigarrenik, herri gehiengoaren interesak defendatuko ditugun aukera gara. Eta horrek nabarmen utziko du, badela borondate herritar nazional bat Euskal Herrian, ezkerrera egin nahi duena, aurrerakoia dena, burujabea eta ezkerrekoa. Hirugarrenik, Gipuzkoan egonda, Gipuzkoarrek harri utziko dugu, eta hori soilok egingo da Euskal Herria Bildu bozkatuz, eskoimuturrak ez duela diputaturik gure herrialde honetan, marginalidade politikoan dagoela. Eta azkenik, beldurraren eta erresignazioaren aurrean, herri honek esperantzaren blokea osatuko duela, aurrera egiteko, inongo dudarik gabe.